Bruno eta bere familia etxe saldatu behar izan ziren Brunoren aitaren lanaren ondorioz. Bizileku berrian hesi handi bat zegoen, eta hesitik beste aldera 100 pertsona aurkitzen ziren, denek pijama marraduna zuten jantzita. Bruno bakarrik sentitzen zen. Bere arrebarekin ez zen ondo moldatzen, eta ez zuen norekin jolas egin. Egun batean, hesiaren beste aldean zegoen mutiko bat ezagutu zuen. Shmuel zuen izena, eta lagunak egin ziren. Brunok egunero bisitatzen zuen Shmuel. Egun batean, Shmuelek triste zegoela esan zion Brunoni. Shmuelen aita galdua zegoen. Brunok Shmuel lagundu nahi zuen, eta hesia zeharkatzea lortu zuen elkarrekin Shmuelen aita bilatzeko. Baina, zer gertatuko da? Gehiago jakin nahi baduzu, irakurri pijama marradunaren liburua.